Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Iratxe Rosa daukagu gurekin, Berriki Lan Zentrotik dator eta kurtso honetarako bertan egingo diren aktibitateei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Iratxe. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Igual pixkat urduri elkarrezkatagatik. Oso urduri, bai. Bueno, lasai, elkarrekin egun gara lasai eta gainera zuk manejatzen duzun gai bati buruz. Ados. Hasiera batean, kontigu zu pixka bat ere jendak jakiteko zer den zehazki Berriki Lan Zentro hau. Bale, pues Berrikiran udaletxeak kudeatzen duen enpresa bat da, eta bertan egiten dugu gutxi gorabehera 45 langile, eta langile horiek Berrikilan enpresak kudeatzen ditu, ez gara udaletxeko langileak. Udaletxea zehazki Berriozarreko udaletxekoa, ez da? Hori da, bai, Berriozarreko udaletxeak kudeatzen du arlo guzti honek. Eta bertan esan duzu, egon zaretela 45 langile, monitoreak zarete guztiak? Ez, 45 langile gara eta talde horren barruan sartzen gara monitoreak, sartzen dira ere mantenimendukoak, sartzen dira ere harrerako langileak, talde ezberdinekoak gaude hor bertan. Familia handi bat azkenean. Bai, oso familia handia bai. Eta zentro honetan kontu dugu zu pixkat ere instalazioei buruz zen, suposatzen dut hainbat motatako instalazioak izango dituela, ezta? Hori da. Bai, gehien bat dugu kirolean aritzen gara, beraz instalazioak kirola egiteko prest daude, eta bertan ditugu eskaintza oso ezberdinak. Kirola egiten dugu normalean instalazio itxietan, eta gero udan zehar ere irekita daude instalazio hauek kanpoko jendea etorri ahal izateko gehien bat igerilekutara. Eta igerileko aparte, suposatzen dut egongo direla gimnasio, tatami olakoak adibidez? Hori da, bai. Gure instalazioak osatzen dira gehien bat bi igerilekuaz, kanpokoak eta barrukoak, eta gero ditugu hainbat zara kirol ezberdinak edo jarduera ezberdinak aurrera eramateko, bai pilates, bai yoga, bai kirol ezberdinak, eta baita ere daukagu polikiroldegi bat, zeinetan futbola, gimnasia eta lakoak eramaten diren aurrera, baita ere kontatzen dugu frontoi batekin, bertan klubak ere aritzen direla, eta gero baditugu jacuzzi eta barruko igerilekoan igeriketa emateko instalazio handi batzuk. Orain aste honetan uste dut hasiko dela bertan ikastoretara apuntatzeko epealdia, ezta? Bai, orain asteazken 11an hasiko gara, irekiko dugu epea eta bertan arituko gara 16 arte inskripzio guztiak jasotzen. Guk kudeatzen ditugu ere baita kanpoko kluben inskripzioak, beraz naiz eta guk ez eraman ere beste kirol batzuk eramaten ditugu, guk antolatzen ez ditugunak, adibidez futbola eta holakoak guk eramaten dugu kudeaketa ere bai. Eta nora apuntatu daiteke ikastaro hauetara? Bai, edonor apuntatu daiteke eta beti dago plus bat esateko moduan hemengoa den jendearentzat, beraz Berriozarkoa bazara, guk bultzatzen dugu kirola egiteko gure instalazioetan. Eta orduan beti bilatzen dugu jende hori gutxienez Berriozarrekoak direnak gure instalazioetan aritzean kirolean. Baina edonor etorri daiteke eta berdin du nongoa zaren. Eta aurten, kontigu ze pixka bat, zer motatako eskaintza dukazute ikastoren artean? Gu urtero daukagun eskaintza da, guk eskaintzen eta guk antolatzen duguna da, kiroleko abono bat eta bertan espina, pilates, insanity eta holako ariketa asko daude eta horiek urtero ateratzen ditugu. Eta gero ere badaukagu rankineko txapelketa baten modukoan, padel bat, padeleko rankina, eta baita ere eskaintzen dugu yoga, eskaintzen dugu igeriketa, eskaintzen dugu multikirola, eta gehien bat guk sustatzen ditugunak dira udaletxetik etortzen zaizkigun jarduerak. Hau da, udaletxeak sustatzen ditu jarduera batzuk zeini printzipioz garrantzi gehiago ematen diegu. Adibidez, kirola ohikoa ez den kirolaria egiteko jarduerak, horiek antolatzen ditu udaletxeak eta guk aurrera eramaten ditugu. Beraz, horiek dira normalean merkeagoak guk bultzatzen dugulako jendeak kirola egiteko. Uste dugulako bizitzan nahiko garrantzitsua den zerbait dela. Berdina daukagu haur txikientzat.
Badaude jarduerak adibidez eskalada, multikirola, yoga, igeriketa, psikomotrizitatea. Horiek guk uste dugu garrantzitsuak direla txikitatik bultzatzea eta naiz eta beraiek bultzatu guk ere sustatu egiten ditugu. Eta normalean horiek eramaten dira beti aurrera eta beti prezio merkeago batean. Baita ere daukagu adin heldukoentzat jarduerak hemen egiten dituztenak. Hau da, ez dira gure instalazioetan egiten dituzte helduen zentroan, baina baita guk ere kudeatzen ditugu udaletxeak sustatuta. Adibidez, uste dut daukatela mugikorra erabiltzeko klase bat edo memoria jarduerak egiteko. Eta holakoak ere guk kudeatzen ditugu gure instalazioak ez diren lekuetan. Barrietate guztietako jende etorriko da, suposatzen dut orduan. Bai, guk daukagu helduetatik txikitatik, baina baita ere esan behar dugu, etorri daitezkela adin heldukoak direnak, naiz eta bere jarduerak izan ere, normalean pilates eta yoga gehien bat eta batzuetan igeriketa egitera etortzen direnak, eta gero ere esan beharra dago guretzako oso garrantzitsua dena, oso pozik gaudela gainera, beraz, arro esan dezakegula, neska eta mutil kopuru berdina daukagula gutxi gora bera kirolean, beraz, uste dut horrek erakutsi dezakela denetariko jendea dagoela. Gainera baita ere baditugu jarduera konkretu batzuk zeinetan atzerritarrak ere asko involukratzen dira. Beraz, uste dut gure instalazioetan esan dezakegula denetarik dagoela denentzat. Oso ongi. Eta, pixkatera jendeari buruz hitz egiten jarraituz, iaz nolakoa izan zen gutxa gora puntatzeko intentzioa? Asko nabaritu zen edo ez? Bai, normalean gutxoan zean mugimendu handia ikusten da igerilekuan, eta pasaren urtean gutxi gora bela 1000 pertsona heldu izan genituen kirola jarduetan, eta 600-700 aurre inguru. Beraz, nik uste aurten gutxienez hauek izatea espero dugula, eta gehiago asko pozik. Eta pixkatera jendeak jakiteko, nola puntatu dezake jendeak ikastaro hauetan? Guk, orain asteazkenean irekiko dugun epean, etorri daiteke edo nor informazioa galdetzera edo zeinunetan, baita ere web orriaren bitartez eta gure e-mailaren bitartez kontaktuan jarri daitezke gurekin, eta bertan esango diegu behar duten guztian edo gutxienez saiatuko gara. Oso ongi Iratxe, ez dakit beste edo zer hola kolokan geritu den edo zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Ez, nik uste dena argi utzi dugula, hori gu gehien bat kirolean aritzen garen enpresa bat gara, beraz, uste dut edonorren bizitzan egon barko litzatekeela kirola bizirik, eta gu askoz pozik hartuko ditugu edonor laguntzeko edo gurekin aritzeko edo behar dena. Beraz, animatzen dut kirolaria den eta kirolaria ez den edonor gurekin gutxienez egun pare bat pasatzera. Oso ongi Iratxe, mila esker eta espero dugu den ondo joatea. Ados, mila esker, raio.